Ikastolen elkartearekin ari gara proiektua gauzatzen eta proiektu horren helburua da ikasleen euskararen erabileran eta kalitatean eragitea. Prozesua dago kaskada moduan diseinatua. Alde batetik talde eragile batekin egiten dugu lana, talde eragile horretan daude ikastoletako hizkuntza proiektuen arduradunak, eta bestalde batetik egiten dugu ikastola horietako beste irakasleekin lana. Talde eragilean gauden pertsonekin bi gauza. Batetik gogoeta prozesua edukiaren inguruan, hau da, nola hobetu gure ikasleen erabilera eta kalitatea, eta horretarako diseinuak nola egin, elkarrekintza nola diseinatu, eta abar. Eta bestalde batetik lantzen dugu, beraiek gero ikastoletan beste irakasle guztiekin prozesu paraleloak edo egin ahal izateko metodologia. Nola praktikaren azterketa egin, nola gogoeta prozesua bideratu, eta abar. Eta gero, talde handiarekin, irakasle guztiekin, 80 bat irakasle dira guztira, horiekin egin ditugu bi mintegi horien helburua da batetik, modu kolektiboan, irizpideak bateratzea eta elkarrekin hobekuntza proposamenak egitea, eta baita ere, nolabait, oinarri teorikoak edo beraiekin batera lantzea.